Non ote dago? Oi, zez dator? Garbiketa eguna alda gaur ala? Ez, baina badu premia. Zeren bila zabiltza? Txorroskiloaren bila. Ui, ba, komunean ikusi dut bat? Komunean? Koko! Kuki! Kuki? Non dago Kuki? Ez dakizuela zer topatu dudan komunean. Txorroskilloa! Bai, baina nola dakizue? Usaina nabaritu dugulako, bai ez zator. Bai, kaletik nabaritzen da txorroskillo usaina. Txorroskillo usaina? Ba, nik ez dute zer nabaritzen? Jakina, nire azarlako, eta gu astoa eta satorra. Hala, orduan, zuek askotan ez zer ikusi gabe, badakizue zer dagoen inguruan? Ea, pasa txorroskilloa. Puntatera behar diot eta. Denbora pila pasadut bila. Usaintzen bazenuen, zer zen biltzan txorroskillo bila? Ziria sartu dizugulako, pospola! Konto, orduan? Ez zenuten usaina nabaritzen ez da. Usaimen ona dugu, baina ez horren bertzerakoa. Tira, ekarri txorroskilloa. Ederra izango litzateke. Ia pistarik gabe gauzak non dauden jakitea ez da? Ez ginateke aspertuko. Zentzumen guztiak erabilita errezagoa da. Usamena, entzumena... Ukimena, dastamena... Ikusmena... Entzun! Jolas egin nahi duzue? Galdetzea ere... Txorroskilloa aurkitu dudan ez bai? Egin dezagun jolas! Osongi! Entzumena, ikusmena eta irudimena behar ditugu jolas honetan. Zein da jolasa? Usaindu eta asmatuko duzu, Ja, aurrekoa txantxa bat izan da. Baita nirea ere. Jakin nahi duzue, zein den jolasa orduan? Bai. Zein da jolasa? Ikusi, makusi. Ongi, ni ona naiz horretan. Ni ezain beste, baina berdin da. Jolas egitea oso divertigarria da. Prest? Bai. Itxaron, ea. Ikusi makusi. Zer ikusi? Ikusten dut gauza bat, hasten dena, az. Az? Badakit. Asto. Asto? Ona da hori, baina ez da. Nire txanda. Arkatza. Arkatza? Ez. Ai, eman arrasto bat, handi alda. Handia? Benetakoak handiak dira, baina hau ez. Badakit. Arranoa. Sator, arranoa. Non dago arrano bat hemen? Nik pentsatu gabe atera zait. Arranoak zeruan ongien. Txaron. Gurpilak alditu. Bai. Orduan badakit. Autoa! Asmatu duzu, auto! Baina non ikusten duzu auto batzuek hemen? Hemen! Bai. Ona, Orain ni. Eta zergatik ez ni? Lehen astok irabazi duenez orain bere txanda da. Bale, ados. Ja, hasiko naiz. Ikusi makusi. Zer ikusi? Ez dut ikusten gauza bat. Horrela ez da? Ikusten dut esan behar da. Ikusten dut esaten da, zerbait ikusten baldin badut, baina ez badut ikusten? Horrek erran nahi du, ez dagola hemen.
Hori da, pixka bat aldatu egin dut jolasa eta zailago izango da. Baina berdin da, zuri satorre zaizu importa, oso ona zara jolas honetan, ez da? Oso ona naiz, bai. Ea, hasiko niz berriz. Ikusi makusi! Zer ez ikusi? Ez dut ikusten gauza bat azten dena... Elez! Elez? Langilea. Langileak? Alferra hauek? Ez. Lurra? Lurra ez. Ea, arrasto bat emango izuet. Batzuetan beltza da. Beltza lorea. Lore beltzak existitzen aldira? Bai, adibidez, arroxa beltza. Oh, enekien. Ez da lorea, ez? Beste arrasto bat emango izuet. Beste batzuetan, txuria da, eta goian egoten da. Badakit! Luma! Ez da luma, ez. Ea, azkeneko arrastoa. Batzuetan, ura dute barruan. Erraza, lapikoa. Lapikoa ez da goian egoten. Badakit! Lainoa! Lainoa. Oso ongi hori da, Nerea! Ona zara gero, ze zator, zu ez altzinen oso ona jolas honetan. Bai, ala uste nuen, baina... Usteak! Erdia! Ustel! Ala da bai! Oh.